Azalpen argi izan behar du. Denbora inbertitu behar da ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari. Oso, garrantzitsua da galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagundi ezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur gurekin platoan Josean Iturralde izango dugu, bera arrautz ekoizlea eta abeltzaina da, baina orain nas gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko urtarrilaren 14a da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1875an, Alfontso Amabigarrena Madrilera iritsi zen tronua hartzeko asmoz. Urte batzuk beranduago 1883an Nina Ricci italiar jatorriko jostun frantsesa jaio zen. Egun berean, baina 1980an Simpsondarren lehen atala eskaini zen telebistan. Eta bukatzeko 2004 urtean Georgiako bandera 5 gurutzeko bandera izenekoa ofizialki berrezarri zen 500 urteko etenaldiaren ostean. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak zeintzuk diren. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Argazki batek lagunduta lerroburu nagusiak dio 4 ikasle positibotik 3 azken hilabetean kutsatu direla. Bestalde, Tuterako hilketa matxistaren ustezko egilea Parisen espetxeratu dutela azpimarratu du egunkariak. Horretaz gain, hitzarmenaren erreforma salbatzeko Saizek alderdi txanda hasi duela nabarmendu du. Beherago, Miguel Ángel Calvoren aipua nabarmendu du egunkariak eta horrela dio, gure buruaz barre egiten ikasi behar dugu. Gainera, Nafarroan etxebizitzak pandemia aurreko prezioa berreskuratu duela azpimarratu du Diario de Noticiasek. Bestalde, hurrengo lerroburuak, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak Belosoko alokairuko 93 etxebizitzak eta aurreikusitako berdegunea babestu dituela dio. Ondokoak ordea, mailaren jarrera xenofoboa kritikatu dutela bakarrik dauden migrante adingabeak kriminalizatzen dituelako dio. Kirolari dagokionez, goiko aldean hori zinguratuta hasteko Arrasate taxoarera bueltan dela adierazi du egunkariak. Eta bukatzeko, Jose Luis Losarkosen aipua nabarmendu du, maite zaituzten pertsonak une honetan eta txarretan geratzen dira. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio, Nafarroan autoberrien salmentak 63,7 jaitsi direla 2000 urtetik. Argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak, antigenotestak 2,84 eurotan. Eskuinaldeko lerroburua jarraitzeko. Asteko Iruñean 105 aurrekari dituen gazte bat Iruñean egindako lapurreta batengatik kondenatu dutela azpimarratu du Diario de Noticiasek. Bestalde, Iñaki Arrietaren aipua nabarmendu dute eta horrela dio. Bilduk bere iraganari uko egin ez diola ahaztu nahi du PSOEk. Bestalde, beran etxetik atera zituzten 24 familietatik 18 etxera itzuli direla azpimarratu du egunkariak. Kirolari dagokionez, Aridane Valentziarekin tiraka adierazi du egunkariak. Eta bukatzeko Covidari dagokionez, 5 sarrera berrirekin guztira 36 pertsona daudela ziun. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dio, kutsatzeek etenigabeko goranzko joeran 3 hilabete daramatzatela. Ondoko argazkiak lehen arreta zerbitzuko langileen protestak irudikatzen du. Bestalde, lan istripuen odolustearekin amaitzeko neurriak eskatu dituztela nabarmendu du Garak. Horretaz gain, egunkariak azpimarratu du, itsasok EAJari erantzun diola ez dela beharrezkoa bizitzeko gutxieneko errentarekin jardutea. Bukatzeko erreportaje baten lerroburuak horrela dio. 10. urteurrenean Txillardegik herriari emana oroitu eta baliatzeko aukera.
Berria egunkariaren azala aztertuko dugu orain. Argazki batek lagunduta, lerroburu nagusiak dio hezkuntza komunitateak nekatuta eta suminduta hartu dituela karrikak. Horretaz gain Eusko Jaurlaritzak eta sindikatuek makroetxaldeen eredua baztertu dutela azpimarratu du egunkariak. Bestalde, gaur Baionan larrialdietako harta ordaintzaren aurka protesta eginen dutela nabarmendu du. Bukatzeko goiko iskin batean Atletikek igandean Superkopako titulua defendatuko duela azpimarratu du. Euskal Herria Irratia bukatzeko. Lerroburu nagusienak dio mailaren jarrera xenofoboa salatu dutela bakarrik dauden migrante adingabeak kriminalizatu dituelako. Bestalde Samara Belderen aipua nabarmendu du eta horrela dio. Jende mordoa ari da hurbiltzen eta hau hasiera baino ez da, labaguneari erreferentzia eginez. Bukatzeko Esteilaseko Raul Lopezen aipua, irakasleak nekatuta daude eta egunotan asko falta dira ikastetxeetan. Azalpen argi izan behar du? Denbora inbertitu behar da ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari? Oso, garrantzitsua da Galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotikan. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagun diezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Ikus dezagun gaurko, biharko eta igandeko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur ostirala eguraldiak ildo beretik jarraituko du eta giroa eguzkitsua izango da. Goizean barnealdeko zeinbait tokitan lainoa ager daiteke. Hegoaldeko haizea nagusituko da, goizak aurrera egin ala indarrak galduz joango da eta arratsaldean kostaldean brisa ibili daiteke. Temperaturak berdintsu jarraituko du eta egunsentian eta ilunabarrean hotza egingo du eta izotza izango da protagonista. Larunbatean ez da aldaketa handirik espero, goizean goiz eta egunaren amaieran hotza egingo du. Barnealdeko leku askotan izotza egingo du, hegoaldeko zeinbait lekutan handia, temperatura maksimoek ere neguko balioetan jarraituko dute batez ere barnealdean. Beste egun batez eguzkia jaun eta jabe izango da eta hegoaldeko haize oso suabea ibiliko da, ondorioz giroa atsegina izan daiteke. Arratsaldean baliteke kostaldean brisa ibiltzea. Igandean antzerako eguraldia izango dugu, goizean goiz zeinbait lekutan lainoa agertuko da eta barnealdeko hainbat tokitan izotza egingo du. Giro eguzkitsuak jarraipena izango du goi-hodei batzuk agertuko diren arren. Temperatura maksimoek aurreko egunekoen ildo beretik jarraituko dute, norabide aldakorreko haize oso suabea ibiliko da eta arratsaldean kostaldean ekialdeko haizean nagusituko da. Gaurkoan Josean Iturralde etorri da platora gurekin hitz egitera, bera beltzaina eta arrautzeko izlea da. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, konta eguzu, Josean, badakigu bihar dagoela ekomerkatua eta zuk bertan parte hartuko duzula. Bai. Zer da ekomerkatua eta non egiten da? Bueno, ekomerkatua da hori, ekoizle ekologikoak, ez? Salmenta zuzena egiten dugun ekoizle ekologikoak gara. Eta denon artean gutxi gora bera 17, 18, 20 postu kokatzen dira hor, eta Iruñeko geltoki zarrean. Hor handenetan, aspaldiko handenetan, hor kokatzen da gure merkatua. Bai. Eta ekomerkatua egiten da urtero? Bai, urtean zehar, daramazkagu ja nik uste 3. urtea ingo dugula aurten, 3 igolan kasartzen dut, baina bai nik uste 3. Eta bai, hilabetero, hilabeteko lehenengo asteburuko larun batean izaten gara hor. Bai. Eta, bueno, hasteko, gero galdetuko dizutea zergatik erabaki duzun parte hartzea ekomerkatuan, baina hasteko, zergatik erabaki zenuen produktu ekologikoak ekoizten hastea edo nola izan zen pixka bat hasiera hori?
Bueno, hasierakoa izan zen ekologikoan ekoizlearena, nolabait beti danik ez, lan egiteko modua edo nire aitak edo horrela nire aita zituen ardiak eta horrela eta etxean gutxo gara bera ez, guain esaten da estensiboan, intensiboan, modu egokian ez, edo sostengu mantenduz edo horrela ez, gure ardiekin eta kanpoko janarekin eta horrela. Eta nolabait zen beste pauso bat ematea, rekonozimendu bat izateko, ez? Gure ekoizteko moduak, rekonozimendu hori, pentsatu genuen, hasi gineleiken ja releboa edo hartu genuleiken, ez? Rekonozimendu ekologikoaren bitartez zigilu hori edo izateko, ez? Bai. Bueno, zuk esan duzu, oraintxe bertan, aitarengatik izan zela alde batetik, baina gero beste pauso batzuk eman zenituela zuk. Hori da. Baina zergatik erabaki zenuen horrela ekoiztea? Bai, zergatik, merkatuan gure modua diferentziatzeko, elikadura mundu honetan eta horrela bait, eta diferentziatzeko eta gure produktuari kalitate plus hori, rekonozimendu hori izateko, eta batez ere hori merkatuan, eta guk gure merkatu izaten da denda txikiak eta auzoko dendak Iruñean zehar edo inguruko herrietan edo horrela ez, eta orduan rekonozimendu hori izateko beste produktuen edo arrunten produktuen gainetik hori izateko, rekonozimendu hori izateko eta gainera hori gaurko egunean ez balen badaukazu hori, kalitate hori edo horrela ezin zara diferentziatu eta nolabait etekin hobeak izateko ez. Eta produktu bat ekologikoa izatea zer onurak ekartzen ditu edo, bai pertsonentzako eta bai ingurumenerako ere bai? Bai, batez ere ingurumendako batez ere ez. Ekoizteko moduak nolabait errespetatzen du ingurunea, ez, eta azindak ere bai, ez, eta gero baita ere hor daude auradu batzuk bete beharrak eta nolabait ere elikaduraldetik osasuntsuagoak dira, ez. Azkenean residu horik gabeko produktua egiten dugu. Eta hori oso importantea da gaurko egunean, residurik gabeko produktuak ekoiztea, horrek ematen du kalitateaz aparte osasunaren alde eta baita ere ingurumenaren aldeko lana da, ez. Orduan, zuk ere bai horren apostoa egin nahi izan duzu, ez? Bai, hori da. Eta, hasieran aipatu den bezala, arrautz ekologikoak ekoizten dituzu eta abeltzaina zara ere bai. Nola da zure, adibidez, astean zeharreko zure lan egun bat? Astean zehar, egiten dut lana Naikarirekin, Naikari da orain nire neskalagunaren alaba, eta berak egiten du, nolabait nik egiten dut azindak eta horrela, ahuntzak ere baditut, baina hori nik ere ematen dut, eman dezagun animalien zainketa eta horrela, eta produktuaren transformazioa, esan dugu, barroltzak bildu eta estutxetan sartu eta horrela Naikarik egiten du, eta gero nik egiten dut komertzializazio lana. Eta, nola izaten da nire guneko lana, goizetan azindak begiratu, nola dauden, jana eman, eta egin behar da hori zainketa pixka bat, edo kanpora ateratzeko bideak ireki, eta horrela. Eta gero, hori, askotan gauza txiki asko daude ez, egunean zehar, baina nagusiena hori izaten da, eta gero eskaerak apuntatu eta eskaera horiek jaso, gero hori, Iruñera bideratu, edo tokatzen bazaitu Iruñera tortzea Iruñeko dendetara, edo inguruko baietara, hor badauzkat ere denda batzuk edo komertzio batzuk, nire produktua eskatzen didatena eta hor banan du. Eta adibidez, gaiaz pixka aldatuta, COVID-ak nola eragin dizu zuei? Covidak hasieran, joan den urtean, 2021 hartan, hasierako zertan izan zen,
Bueno, jendea nola konfinatuta zegoen eta horrela, eta nolabait ezin zen jaia mugitu auzotik ere, lehenengo hilabete horretan, auzotik ere, eta orduan ezin ziren ere praktikamente joan hemen zea nagusietara, esan dezagun Eroski eta hipermerkatu handietara, eta nolabait mugimendu hori moztu zen, eta jendeak auzoetan kontsumitu zuen gehiago. Eta tokatu zitzaigun egun horietan pixka bat, eromena pixka bat zengatik kontsumoa igo zen auzoetan. Eta orduan nik praktikamente demanda ez genuen mantendu. Demanda gehiago izan du genuen egun horietan normalian baino. Eta nolabait, egunean bildu eta egunean atera, eta askotan, denda batzutan ezin zenuen utzi nahi zuten haina arrautza, ez? Eta hori suertatu zitzaigun, salmenta, dena, nolabait, azkarrago saldu genuen, egun horietan, bi hiru aste horietan izan zen eromena pixka bat, bai. Eta orain momentu horietatik ia 2 urte pasa direla, nola zaudete? Bai, horrek ikusten genuen pixkat poza ere eman zigun, ez? Egoera txarra zen, denantzako. Baina bai uste genuen horrek irakatsiko zuela jendeari nolabait ze garrantzitsua den kontsumo hurbilekoa, zuzenekoa, eta bertako produktuen aldeko apustua bezala, ez? Gorakada egin zuen horrek, ez? Eta pentsatzen genuen nolabait egoera txarrenetan ere zerbait ikasteko aukera izaten da, ez? Eta pentsatzen genuen jendeak hori eskertuko zuela eta jakingo zuela ze garrantzitsua den hori esaten duana, ez? Hurbileko produktua eta bertako produktua, baino bolada hori pasatu zen eta gero ja irekitzenean, esan dezagun mundua berriz hasi zenean irekitzen eta horrela, jendeak aztuz pixka bat, gero uda ere etorri zen, uda izaten da komertzialki pixka bat bajatzen da, ez? Demanda. Eta uda ere etorri zen, baina gero urte bat pasa ondoren eta ikusi dugu dendariek ere esaten dizute, ez? Egun horietan gu tratatu genuen jendea, guk eman genion behar zuen guztia, horregon ginen, behar zuten guztia eskaintzen eta horrela, baina jendeak gero hori ahaztu du ja, ahaztu du, bai. Berriz jendea bueltatu da betiko konsumo konpulsibo horretara eta ez dakit pixka bat galdu da, zerbait gelditu zain da, nik uste dut zerbait gelditu dela, kontzientzia artean eta horrela jendearen artean konsumo responsable hori zerbait gelditu zain da, nik uste baietz. Baino ez uste genuen hainbeste, ez hainbeste. Bueno. Bai, hori. Josean, orain ekomerkatura bueltatuta, zuk ze momentutan erabaki zenuen hori ekomerkatuaren parte izatea eta zergatik? Bueno, hasieratik. Ekomerkatuak ematen dizu kontaktu hori, bezeroekin kontaktu zuzena eta nolabait, zuk ematen duzu azalpena zure lan egiteko modua eta zure produktuekin jendearekin daukazu kontatu zuen eta jendeak eskertzen du, ez? Eta gero baita ere ekomerkatuak sortzen du olako kolaborazio bat ere, azkenian jendea ere etortzen da gurengana eta zure produktua zuzenean erosten du egun horretan, baina gero baita ere bertako komertzioakin ere nik asko esaten dut, non bizi zara, ze auzotan bizi da, nire produktua daukazu denda honetan, ez? Eta orduan, ja jendeak kontaktu hori eskertzen du, ez? Eta nolabait ere zainketa nahi gabe edo nahi da egiten duzu zainketa bat bertako komertzioaren aldeko apustu horretan, ez? Eta horretarako baliogarria da ekomerkatua ere, bai. Eta ze produktu motak aurkitu ditzazkegu bertan? Bueno, denetarik gaztak, bai ardienak, ahuntzarena, gazta ere ekoizten dugu guk, eta arroltzak, gero baita ere eztia, daukazu noski barazkiak ere bai, ogia ere bai, ardoa ere bai, baita ere olioak eta gero baita ere garagardoak, txorizoak ere bai, mermeladak ere bai,
ez da zenbat, igual aztuko zait zenbait gehiago, baino bai, badira beste batzuk ere, eta denetarik aurkitu dezakezu ekomerkatuan, bai, saskia, asteroko saskia osatu dezakezu elikagaiekin, bai. Eta Iruñak zerrera mota egiten dio ekomerkatuari, jende asko agertzen da edo ez hainbeste? A ber, oso ongi hasiak ginen eta oso esperientzia ona eta horrela, eta egia esateko pixka bat berakada bat izan dugu, berakada pixka bat izan dugu, ez? Noiztik berakada hori? Pues nik uste joan den urteko pues, erditik aurrera, udatik hasita, hor pixka bat, pues gu ere pixkat aztertzen ari gara, zer egin dezakegun pixkat erakartzeko jende gehiago, eta pues hori, erakusteko gure produktuak eta horrela zer egin dezakegun, eta horrela, eta batzutan pentsatzen dugu, igual, hor geltokin barruan egoteak askotan bisibilitatea pixka bat ere galtzen dugula. Bai, zuk uste? Baino negurako oso ongi dago, negurako oso ongi dago, eta hor pixkat orain aztertu behar dugu, udan edo horrela, igual beste gune, kanpoko gunea edo bisibilitatea gehiagorekin izateko gune bat, ez? Eta, bueno, hortxe gabiltza pixkat aztertzen bai. Eta, bueno, zure produktuak argi dago ekomerkatuan aurkitu ditzazkegula, baina gero beste komertziotan edo nola lan egiten duzu, nola zabaltzen duzu zure produktua? Bai, nik adibidez saltzen dugu arroltzak auzoko dendetan eta horrela, Donostian ere bai, zerbait, eta gero gazta 4 puntutan saltzen dut Iruñan. Landareko 2 dendetan eta gero bai Zabalguneko merkatuan eta bai Santo Domingoko merkatuan. Eta gero hortaz aparte, bueno, feriak egiten ditugu. Feriak, pues ekor merkatua bezala, Lizarrako plazara merkatu ere hor konbidatuta nago, eta gero, pues herrietan edo egiten diren merkatuetan parte hartzen dugu, eta horietan egiten dugu salmenta, gehiena baia. Eta, Josean, bueno, orain ari garela elkarrizketa bukatzen, zer esango zenuke dela garrantzitsuena horrelako produktuak, bueno, produktu ekologikoak ekoizterako orduan, zer egin behar duzu arrakastatxoa izateko eta jendeak ez erosteko? Bueno, a ber, dena da ikastaro bat, ni hasi nitzelaken, merkatuari buruz eta horrela ni horretzen ez joan nitzela hori, aholkularitza bila eta horrela, eta orduan esan zidaten egin behar zela un estudio de mercado eta loka gozak. Eta igual egin behar da, baina batez ere saiatu behar zara asko hitz egiten komertzioarekin. Zuna olemazu saldu komertzioetan eta horrela, zure produktua lehenbiziko saldu behar diozu dendakoari. Gero berak eta azalpenak eman behar diozu ze produktua duzuen, nolakoa duzun, eta nolako motakoa den eta horrela, eta gero beraiek salmenta hori egiteko, jendeari eskaintzeko, ez? Komertzioetan eta horrela, eta batez ere egin behar da lan horik eta horrela. Eta gero, salmenta zuzena ere parte bat egin behar duzu ferietan eta horrela. Horrezkoa dugu salmenta zuzena hori egin parte handi bat, erdia edo horrela salmenta zuzenean nolabait baliabide ekonomikoa ateratzeko zure lanari, ez? Orain, zehozer elkarrizketa maitzeko, zehozer gehitu nahi baldin baduzu, Josean, zure txanda. Bueno, esango nuke, jendeak edo gizarteak gero eta kontzientzia gehiago ematen du daukala hori ez, batez ere ingurumenaren zainketan eta horrela. Eta ingurumenaren zainketan eta sostengua izateko gure bizitza eta batez ere munduaren sostengua bilakatzeko, jendea hasi behar da kontzientziatzen zertaz elikatzen den, ez? Eta batez ere hortik hasi behar da. Eta hor, garbi dago, hurbilekoa kontsumitzen balen badugu, bertakoa kontsumitzen balen badugu, eta batez ere osasuntsua eta garbia kontsumitzen balen badugu, hortan asko irabaziko genuke, ez? Oso ongi. Bueno, Josean, eskerrik asko etortzeagatik.
Eta, Vale. espero dut bihar egun arrakastatxoa izatea, ez? Bai, espero du. Bai, mil esker. Bai, zuri. Pasa gaitezen Iruñerriko albisteak ikustera. Atarrabiako udalak talde artistiko iraunkorrekiko hitzarmen deialdia egin du. Hitzarmena sinatu nahi dutenek urtarrilaren 26rainoko epea izango dute hori ezagutzeko. Herriko erakunde artistikoak Atarrabiako udaleko kultura zerbitzurako egiten dituen musika edo arte emanaldiak arautzea da hitzarmenaren xedea. Eta horren ordainetan zehaztea zenbatekoa eta nola ordainduko dituen udalak. Halaber, udalak kirol federatu amateurrentzako dirulaguntza deialdia atera du, 2021ean edota 2021 denboraldietan lehiaketa federatuko jarduerak egin dituzten legez eratutako irabazi asmorik gabeko kirol elkarte publiko zein erakunde pribatuek eskatu ahalko dituzte laguntza hauek. Iruñean udaleko jasangarritasun eskolak herritarrak abian ekimena abiatu du, herritarrak klima aldaketaren aurkako borrokan zuzenean inplikatzeko. Horretarako 2 lantalde antolatu ditu, energia trantsizioari buruzkoa eta airean kutsadurari buruzkoa. Jarduera hau neguko ingurumen programazioaren barruan dago, zeinak barne hartzen baititu lantegiak, erakusketak eta hitzaldiak urtarriletik apirilera bitarte. Ekimen horrek herritarrak kontzientzatu nahi ditu klima aldaketaren aurrean konponbidearen parte bihurtzeak duen garrantziari buruz. Astean behingo hitzaldiaren bidez Iruñeko egungo egoera aztertuko da eta hainbat proposamen individual eta kolektibori helduko zaie, kutsadurari eta energia fosilen kontsumoari aurre egiten laguntzen ahal dutenak. Zehazki klima ekintzarako lantaldeak trantsizio ekologikoaren aldeko herritarren apustuaren hazia izan nahi du. Oraindik ere leku libreak daude jardueran izena emateko eta Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako museoan eginen da 7 asteazkenetan zehar 6 8 arte. Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Plan osoa errepasatu dut nire konplizearekin, azkenekoz. Hilbeltza bekaren irabazlearekin solasaldia ea lotua dagoen galdetu diot. Baiezkoa erantzun dit. Koldo Bigurik Maximo Carlotoren Arribeder Amore Txiao nobelaren itzulpena aurkeztuko digu. Euskal Gaizkileen podcasta ere izpide izanen omen dugu. Beñat Jatxen bareken solasaldia prest dagoela konfirmatu dit. Marga Andurain espioiaren solasaldia ere etxia. Ainize Madaregak idatuko duela. Aste ondarrerako Marian Fernandez eta Koldo Almandoz prest daudela. Ondarraoaken sekretuak kontatuko omen dizkigute. Bapatean, soinu batek erne paratu nau, beharrik, hilbeltzak ideak dira. Bazkariaren gatik galdetu diet garrantzitsua, erratzuko elkartean izanen dela konfirmatu didate. Itxaro Bordaren Eurizitalari esker liburuaren aurkezpena ere lotua dutela aitortu dute. Txoferra erotzen hasia da. Erloju bat aditzen omen du bere buruan. Hilbeltzaren atzera kontua dela erranaz agurtu ditut biak. Susmagarrien gaua ere prest, erratzun izanen dela, larun bat arratsean. Itzuli beltza berriz, 3 hasiko dugula, igandean, eta arratsean, Frankesteinik gutun musikatua. Dena prest dagoela erraten ditaldiero. Hilbeltza, lertzera doala.
Hilbeltza, bastanen egiten den novela beltzaren hastia, irakurle talde batetikan sortu zen, idazleekin solasian izena duen irakurle taldeterik. Hor, taldeko batzuk, hasi ginen pentsatzen zerbait gehiago egin behar genuela euskal literaturari buruz, eta elkartu ginen, eta 2014an ja erabaki genuen novela beltzaren inguruan izango zala, eta ja 2005an lehenengo hilbeltza prestatu genuen. Beraz, aurten 8. edizio izango da, eta betiko formatuan egitea pentsatu dugu. Normalian beti astebete izan da, eta iaz COVID-a zela eta ezin izan genuen egin, orduan egon ginen urte osoan hilero ekitaldiren bat antolatzen, baino konturatu gera azkenean bai ikusleendako eta bai guretako ez dela egokiena, orduan aurten berriro saiatuko gera, beti bezala, 24tik 30 aste bat osatzen. Baita ere, pentsatzen dugulako, kultura behar diren neurriak hartuta, segurua dela. Alberto esan bezala, 2014 urtean hasi ginen elkartzen, eta gure helburua zen euskal literaturak emate ditun aukera guzti horiek pixka bat jendearen eskura jartzea. Euskal literaturak eta bereziki novela beltzak, ze leku daukan literaturaren barnean. Aspalditik dauka, genero hori euskeraz aspalditik egiten hasia zen, eta egiten duguna da, guretzako oso garrantzitsua dana da, aste horretan, bai novela beltz zaliak, edo euskal kultur zaliak, eta sortzaileak elkartu, eta gure arteko harreman hori egiten sendotu edo saretu. Azken finean, elkartze ganean, ekitaldi desberdinak antolatzen ditugu, baino harreman handia izaten dugu jendearekin. Orduan hausnartu egiten dugu, ikasi egiten dugu, ideiak partekatzen ditugu, eta beti ere animoa pizten digu eta ideia berriak izate ditugu, askotan hastia bukatu daneako jaurrungurterako idea asko buruan dabilzkigu, dantzan. Elkarlana da oso garrantzitsua, hilbeltzan, horregatik aldarrikatzen dugu hilbeltzak garela, denon artean egiten dugula hilbeltza, eta parte hartzen duten guztia diala hilbeltzakide. Egiten dugu lana eragile desberdinekin, kultur elkartiekin, udaleko kultur zerbitzuarekin, bailarako musikariekin, artistekin, margolariekin, musikariekin, eta lankidetza sareak ere saretzen ditugu edo egite ditugu Euskal Herri mailan. Adibidez, antolatzen dira literatur ekitaldi desberdinekin, literaturiarekin edo Durangoko azokarekin, Sarako biltzarrarekin. Gero egiten dugu urtero ere spot bat, bira produkzioarekin eta horiekin ere harreman polita sortu dugu. Hori da pixka bat hilbeltzaren helburua, ez da mugatzen aste hortara bakarrik. Eta publikazio desberdinak ere egin ditugu, hasi ginen Dirua Galgarrirekin, berra argitaratu gendun, Mariano Izetak idatzitako Dirua Galgarri, gero Txomin Pellenen Zaldi Beltzak Zeruan, ere berra argitaratu gendun, osatu gendun, eta Jon Alonsok lehenengo hilbeltzako solasaldi batean, solasaldi bat egintzun, eta horrekin ere liburu bat argitaratu zuen. Orduan publikazioak ere egin izan ditugu, beraz ez da mugatzen. Aste horretara, nahiz da aste hori izaten den, garrantzitsuena hilbeltzan. Hilbeltzan garrantzitsuena da, eta gure ardatza, euskal literatura beltza da, ez? Eta orduan aste honetan, Aitzibergetan handun bezala, era guztietako jendia elkartzen da hemen bastanen. Editoreak, idazleak, irakurlezaleak, eta orduan horiek guztien artean saiatzen gara sortzen pixka bat mundu bat, literatura beltzaren inguruan, non jendia elkartzen den, eta beren artean nola formatu txikikoa esaten den, harremanak sortzen ere saiatzen gera. Gure helburuetako bat ere da ongi pasatzea. Orduan horretarako ekitaldi desberdinak egiten ditugu. Alde batetik ekitaldi serioak,
mai inguruak, solasaldiak, liburu aurkezpenak, baina baita ere pixka bat entretenigarriagoak diren beste ekitaldi batzuk. Adibidez, larun bat gauean susmagarrien gaua, edo igande goizian itzuli beltza, edo baita ere poteuak eta baskariak eta holako gozak, nez eta aurten ez dakigu, azken finean ez ditugu egingo COVID-aren gatikan. Gero baita ere saiatzen gera ekitaldi horiek bastango herri guztietara zabaltzen. Garbi dugulako bastan 15 herri direla, 15 importantiak direla, eta badutela gainera kanpotarrendako herri guztiak bere xarma, bere paisaia ederrak, bere eraikuntza ikusgarriak, orduan, eramaten dugu hilbeltza herri guztietara. Eta jendea jakin dezala, baita ere, ekitaldi guztiak doainekoak direla, orduan ez dutela aitzakiarik ez etortzeko. Hasiko gara egitarauaren berri ematen. Albertok esan bezala, 24tik 30 izango da, eta 24an, astelehenean, hasiko dugu idazlekin solasean, idazlekin solasean da talde bat, eta egiten dugu urtean zehar 3 liburu aukeratze ditugu, irakurtze ditugu, eta etortzen da itzultzailea edo egilea, edo idazlea, solasaldi bat ematera liburu horren inguruan. Oraingoan izango da Hilbeltza bekaren irabazlea, eta Koldo Bigurik itzuli du. Agur maitea ikusi arte, hau da Massimo Carlottoren Arribeder Txiamore Txaon liburuaren nobelaren itzulpena, eta izango da 24an, Atxadeko Zazpitarritan, Arizkungo medikoaren etxean. Hilbeltza beka da 2017 urtean antolatzen hasi ginen beka bat, elkarlanean, Txalaparta editorialarekin, Baztango udalarekin eta Hilbeltzaren arteko elkarlana da. 4 liburu atera ditugu, lehenengo izan zen Sormena eta Jutega txandakatuz itzulpenarekin. Iruditzen zaigulako itzulpenak ere ikaragarrizko garrantzia duela. Eta esan bezala, 4 liburu argitaratu ditugu eta berriki 2022ko deialdia zabaldu deu, itzulpena izango da, Fred Vargasen novela baten itzulpena, eta laginak aurkeztu daitezke 2022ko martxoaren 25 arte, Baztango udaleko erregistroan, beraz animatu itzultzaileak laginak entregatzera, eta maiatzaren 6an jakingo dugu bekaren irabazlearen izena. Salto txiki bat egingo dugu asteazkenera arte, asteazkena 26an, Euskal Gaizkileak podcasta dugu, Beñat Hatz Enbaren eskutikan. Podcast hori Euskal Herrien gertatu diren hainbertze hilketa edo pasadizo beltz jasotzen ditu, eta historiarekin batera abestiak ere elkartzen dituzte. Orduan, zer den, nola den eta hori dana adieraztera Beñat Hatz etorriko zaigu, eta nola bastanen gauden, pixka bat Belateko lapurren inguruan zentratuko da, eta hori dana, erran bezala, asteazken 26an, Anizen Mendiarte elkartean arratsaldeko 7etan izango da. Hurrengo ekitaldia izango da, Hortziralean, 28an, Marga Andurain abenturaren gurpilean du izenburua, eta Ainize Madariagaren eskutik, joango da solasaldia, Atxaldeko 7etan, Elizondoko Arizkunenean. Marga Andurain, baionarra izan du zen, eta oso emakume interesgarria da, beltzarekin lotura handia daukana. Bera espia izan du zen, eta horretaz aparte gauza pila bat egin zituen bere bizitzan zehar. Ikaragarria da, interneten informazio asko dago, eta ikusi ezkero oso emakume interesgarria da, eta luze hitzeiteko emango du. Ainize Madariaga ari da Marga Indurainen inguruan ikerketa txiki bat iten, eta harrapatu ditu dokumentu batzuk orain arte publikatu gabiak, eta ikaragarrizko jakimina dugu hitzaldi honen inguruan, hori izango da Hortziralean, esan bezala, Atxaldeko 7etan Arizkunenean. Horrengo egunean, larun batean, goizeko 11etan hasiko gera Arizkunenean mai inguru batekin. Beltzak argitara izenarekin. Mai inguru horretara,
Marian Fernandez eta Koldo Almandoz konbidatu ditugu. Denok jakingo duzenez, Koldo Almandozek telebistarako serie bat grabatu du, Ondar Ahoak izenekoa, eta serie horren gibelian dauden sekretu beltzak edo zirrikitu beltzak edo olako zehozer argitara ekartzen saiatuko da. Hori dana, erran bezala, goizian 11etan arizkunenean. Gero horren ondoren beti antolatzen dugu poteo txiki bat eta bazkari bat erratzuko elkartean, aurten COVID-aren gatikan ezingo dana ospatu. Orduan, horren ondoren beti izaten da han elkartean bertan liburu aurkezpena. Aurten bazkaria ezingo dugu egin, erramendeten bezala, baina liburu aurkezpena aurrera jarrituko du. Eta arratsaldeko bortzetan edukiko dugu erratzuko elkartean liburu baten aurkezpena. Itxaro Bordaren Euri Zitalari esker liburuarena. Badakizue, Itxaro Bordak Amaia Espeldoien inguruan 6 liburu idatzi ditula, bere abenturak kontatzen, eta hau izango da Ondarra. Amaia nunbait erretretara edo erretirora pastuko da, eta ez dakigu ja gehiagorik izango den. Galdera haunitzen ditu horren inguruan, beste pertsonai bat sortuko den, edo zertan geldituko den, hori dana argitzeko, Itxaro Borda bera Ane Gartziaren laguntzarekin ukiko dugu, eta behar ditugun galdera guztia behirik egiteko aukera izango dugu. Gero, beti horren ondorian iluntzian, poteo baterekin susmagarrien gaua antolatzen dugu. Aurten hori bertan bera utzi behar izan dugu COVID-aren gatikan. Espero dugu, heldu den hastian, dana bere onera etortzia eta ezin izan ditugun ekitaldi hauek berreskuratzia eta berriro martxan patzia. Baina aurten horrekin akitu beharko da, liburu aurkezpen horrekin akitu beharko dugu larun bateko ekitaldi guztiak. Eta igandian ja azken eguna. Hasiko gara goizeko 11etan, egiten dugun itzuli beltzarekin. Itzuli beltza da beti, urtero egiten dugu herri desberdin batean, mendi buelta bat izaten da, ez oso luzia, beraz, edozein animatzeko modukoa, eta bertan histori bat kontatzen dugu, asmatzen dugu histori bat, eta daude antzezle batzuk estena desberdinak eta pertsonai horiek interpretatzen. Aurten, nahi genitun ekarri, historia izaten da beltza, kontakizun beltz bat egoten da tartean, trama duen kontakizun bat, baina nahi genuen gerra garaiko biktima batzu izenak edo ekarri gogora, eta horien tartean daude Luzia Goñi, aizaroztarra, bere bizipenak ekarri nahi ditugu, eta oroitu nahi dugun beste persona da berroetan hiltzuten Frantziska Iturralde Olaetxea. Eta, horien inguruan kontakizun bat egongo da, itzuli bat egongo da, eta gero saietuko gara, ikusiko dugun nola dauden gauzak eta seguraldi dugun, baino 11etako txiki bat izango dugu 3:00. Hori goizeko 11etan, Lubakietako oroiminek izenburuarekin. Eta bukatzeko atxaldeko 7:00 Frankenstein agurgarria. Gutun musikatua Victor Frankensteini. Petxik eta Ana Galarragak sortu duten ikuskizun bada, eta estreinaldia hilbeltzan izango da. Beraz, guk ere ez dugu ikusi, eta ikaragarrizko gogoa dugu ikusteko lako artista batzukin, pentsatzen dugulako modu ezin hobea dela asteari amaiera emateko. Eta horrekin, hilbeltza astea bukatuko du. Dena den, zuetako inor halako batean ezin baldin badu aste horretan etorri baztanera hilbeltzarekin gozatzera, jakintza zuela badugula blog bat hilbeltza.blogspot.com izenekua, non txintxo egunero argazkiak eta ekitaldien laburpenak eta argitaratuko ditugun, orduan aski duzue blogspot horretara jotzia nahi duzuena jakiteko.
hortikan aparte ere, Euskal Nobela Beltzaren gainean zerbait gehiago jakina izan ezkero, badugu horretarako ere web horri bat, hilbeltza.eus izenekoan, non aurkituko dituzuen Euskal Nobela Beltzaren inguruan liburu iruzkinak, gomendioak, idazleek idatzitako artikuluak, zinema beltzari buruzko gomendioak edo informazioa, hori dana gure web horrian hilbeltza.eus. Eta horrekin bakarrikan geratzen zaiguna da denok gonbidatzia 24-tikan 30-era Baztanera etortzera gurekin Euskal Nobela Beltza inguruko aste hori ospatzera eta gozatzera. Eta beti esaten duguna, oso garrantzitsua da, nik uste etortzia, naiz eta ez izan literatur oso zale amorratua, edo novela beltz zale amorratua, ze oso ekitaldi desberdinak dira. Oso gauza desberdinak eskaintze ditugu, eta, hori, aprobetxatu eta parte hartu, ikusleak eta parte hartzaileak behar dituguta. Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Plan osoa errepasatu dut nire konplizearekin, azkenekoz. Hilbeltza bekaren irabazlearekin solasaldia ea lotua dagoen galdetu diot. Baiezkoa erantzun dit. Koldo Bigurik Maximo Carlotoren Arribeder Amore Txiao nobelaren itzulpena aurkeztuko digu. Euskal Gaizkileen podcasta ere izpide izanen omen dugu. Beñat Jatxen bareken solasaldia prest dagoela konfirmatu dit. Marga Andurain espioiaren solasaldia ere etxia. Ainize Madaregak idatuko duela. Aste ondarrerako Marian Fernandez eta Koldo Almandoz prest daudela. Ondarraoaken sekretuak kontatuko omen dizkigute. Bapatean, soinu batek erne paratu nau, beharrik, hilbeltzak ideak dira. Bazkariaren gatik galdetu diet garrantzitsua, erratzuko elkartean izanen dela konfirmatu didate. Itxaro Bordaren Eurizitalari esker liburuaren aurkezpena ere lotua dutela aitortu dute. Txoferra erotzen hasia da. Erloju bat aditzen omen du bere buruan. Hilbeltzaren atzera kontua dela erranaz agurtu ditut biak. Susmagarrien gaua ere prest, erratzun izanen dela, larun bat arratsean. Itzuli beltza berriz, 3 hasiko dugula, igandean, eta arratsean, Frankensteinik gutun musikatua. Dena prest dagoela erraten ditaldiero. Hilbeltza, lertzera doala. Eta hau izan da guztiak gaurko, ze eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte. Azalpena argia izan behar du? Denbora inbertitu behar da, ondo ulertzeko. Konfiantza eman behar diogu pertsonari? Oso garrantzitsua da Galdera egokiak egitea. Eta lasai atera behar da bulegotean. Zuk nahi bezala azaltzen dizu norbaitek soilik lagun diezazuke inbertitzen. Laboral Kutxa, banka kooperatiboa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.